egunon, bi hitz bakarrik, lehenago nahi nituzke, beraz, eskertu, hemen Jaurlaritza, Bizkaiko Aldundia, Euskaltzaindiko zuzendaritza, Euskaltzaindiko lehendakaria, eta nahi nituzke eskertu ere, beraz, zuzenki hemengo kolokio hontan parte hartu dutenak, beraz, ene kide den Olga, arekin koordinatu baitut, beraz, EITEM eta Euskaltzaindiaren izenean antolatu baitugu hau. Gero, nahi nituzke eskertu, beraz, komite zientifikoan hemen dira Mari Jose Olaziregi, Lourdes Otaegi direnak, nahi nituzke eskertu. Ere Euskaltzaindiko eman laguntza bat ekarri dauzkidatenak, Charles Bidegen eta beste. Eta gero, biztan da, hemen eskertzen dut, hemen diren jendeak eskertzen ditut ere. Gure esedea izan da, nolabait literatura hitz hori, nolabait banalizatua den hitz hori, eta anitzetan zentzuz ustua den hitz hori, molde berri batez erakustea, zentratuz idazlean, eta idazle horren nolabait tailerrean, baina konkretuki ez hitz bat bezala. Erran nahi da, zer egiten du, eta zentzu berezi bat hartuz. Eta hori da ele-anistasuna. Nola sortzen du idazleak, idazle ele-anitzak. Hizkuntza bat baino gehiagorekin. Eta beraz, biztan da, bere sortze prozesu hori gertatzen den tailer hori dugu gogoan. Tailer hori askotan idazlearen zat nomada da. Ez da prezeski ikusi behar idazlea geldirik han bere bulegoan, zenta ikusiko duzu trenean, ikusiko duzu kafetegian, eta ikusten alduzu, berze edozein lekutan delako plaza berrian dagon alki batean adibidez. Idazle horren inguruan daude ere bibliotekak, nolabait kondensatu tipi bat da, alako bi egunez ingurumen eleanistasun sorkuntza eta beraz nola erranen dut, kreazioaren inguruan den ingurumen horren alako zeharkatze bat baliz bezala. Eta nuke beraz antzinai, nituzke antzinai, geografiak eta denbora. Zeren eta geografia horietan, hizkuntza ugaristasun horietan, biztan da, biegunez ez da gauza ondirik egiten al, baina gure xedea izan da, konbokatzea normaltasun osoz. Adibidez Frantzian, hizkuntza gutituen sailean, diren berretoi eta beraz oksitandar, baina kreazioari lotuak. Adibidez, hemen, eta denboraren barnean kokatuak ere. 14. mendeko, 17. mendeko, edo Euskal Esparruan ere izan daiteke beraz 6. mende bukaerako testu imprimatu bat norbaitek edo norbaitzuk sortu dutena, sorkuntza bati lotua dena eta direnak, testu horiek guztiak, ezagutzen direla autoreak, ala ez direla ezagutzen, eta ele-anistasunari, beraz, itzulpen gintzari, eta hori da hitz bat nolabait usten duguna anitzetan, itzulpen gintza eta auto-itzulpen gintzari. Ara, besterik ez, eta mil esker